Egunen hauzu neu etorri Alberto Cairo baino. Erraiten zeutan Fernando Pessoak, eta mintzairan hasiz, eta lokarri gape. Irauten zuen solasa, irauten zuen solasa, eta eguzki lorek bezala ikusten zituen. Hormetan zelai urre gorriztatua, edotan noiz estalia. Jo, Aitorka naiz, Amazonaiko ikastolako langile bat, saiatzea umeiri esaten euskara hitz egiteko. Iruditzen zait, guk lan handi indare urteak damakizkigu umeekin horrela joera hori eramaten, baina nik uste garrantzitsuena dela etxean iten dutena. Etxean erdera itzite baldin bada, azkenian behien artean ere ateatzen den hizkuntza erdera txikitatikan euskeraz. Ezakit evoluzio jasan duen euskerak ere hori. Azkenean edade txarra dira, 13, 14, 15, eta baina bueno, azkeneko urteetan euskera daka buruan eta dana saiatzen ez dintzat, dana euskera ditzat. Nik uste jendeakin euskera ditzitea errexia atatzea, eta uste jendeak, euskaldun jendea bintzat, asko eskertzen dula euskera hitzaiten du jendea. Nik uste tratu oso diferente dela. Hombre, ni hasieran euskera hitzaiten hasten naiz, eta erdera hitzaiten dutenean, bai joera dela erderara jotzeko. Baina, bueno, grazia handilekin gabe esan. Bai buruan ekala euskera gaztea zala, eta dana euskera ezin bartzala, eta bai igual beste puntxitxoa gehiago, baina gehien bat belarria indez jarrietena. Gehienetan hitz asko daude ez daizkitena gatatzen. Euskeraz hartuta azkatzula, baina gero erdera pasatzekoan kosta bezala, ez dakit. Hor daude, buruan daude, baina soltura hori ez dakat nik erdera ditziteko. Nik esan dendatara juten izenean eta horrela, o tabernan batea, euskeraz hitzaiten ez momentuan, bereik ere euskera erantzun zaizute, eta nik horrez eta arazo handigirik ikusten. Beti daude hori, azkenean familia erdalduna eukituztena, pixka gehiago kosta ezaia, baina bueno, nik uste jendeak ere bere esportu egiten dula, kanpotik etorrian jendeak ere bere esportu egiten dula euskera ditziteko. Bueno, ni Iker Urmeneta naiz, sortuko militantea, eta euskeraz bizi naiz dinamika honetan lehenengo astean parte hartu dugu sortu bezala, eta ikusi dugu bai bileretan da bai batzarretan euskera dexente erabiltzen genuela, nolabait batzar eta bilerekin lotzen genuelako ere euskera bera, baina gero gure bizitza pertsonaletan militante bezala askotan bai lagunen esparruan edo bestelako harremanetan ere erdarara jotzen genuen, eta hor ikusi dugu gabezi nabarmena geneuzkala euskera bera ere erabiltzeko. Eta hori da pixkat guk atera dugun ondorio nagusia. Saiatu gara bentzi ere, txip hori eukitzen beti euskera mantentzearen nahi hori edo behar hori edo islatzen ere besteei, baina ikusi dugu askotan ere erramienta edo tresna falta dauzkagula euskeraz hitz egiten edo une oro egoten. Kaixo, Olatzen egin naiz, eta aste honetan futboleko sekzioan tokatu zaigu euskeraren proiektua aurrera ematea. Eta, astea oso polita junda, hala ere futbolean hasita geunden ja euskerako beste proiektu batekin. Ere bai izan pixka bat hori guk euskaraz hitz egin eta behaiek nola erantzuten zuten, batez ere umeek eta. Eta ikusi dugu, ez nigoten naiz futbol eskolan, 8-12 urteko umeekin eta behaiekin oso erreix eraman dugu aurrera proiektua, eta ikusi da hain organ ez dagoela ingo arazorik, oztoporik edo euskeraz egiteko. Gero bai ikusi duguna da nire bintzat hortaz aparte entrenatzetik aparte, igual bai gure artean, entrenatzaien artean edo hor falta dela pixka bat euskera sartzea azkenen askotan jotzen dugu gaztelerara, gure bizimodu normalean edo, eta hor nik uste hobetu beharko litzatekeela. Bai saiatu naizela pixka konturatzen momentuetaz, momentu horietaz igual euskeraz galdetu eta baiek erderaz segondia momentu batzuk, nahizanik euskeraz hitzein, behaiek bago jokalariren bat, ez dana oso ondo moldatzen, ez da nor gaukatala, eta berak erderaz enantzut ezean galdetzen nion, eta ezin duzu euskeraz saiatu eta saiatu nintzen, aste honetan, eta
esaten zian zaila egiten zitzaiola, eta ingenuna zen nik euskaraz hitz egiten nion, orain arte bezala, eta behar gazteleraz erantzuten zian, baina ez zegoen arazori. Momentu batzuetan etzen erresa, sentsazioa zen, ni saiatzen nintzela pixka bat tiratzen edo, baina berak ez zuen erantzuten egoki edo ni nahi nuen moduan, baina azkenean gero politatea zen eta egia esan gero esan nion, behintzat ondo atea da eta biak hitz egin dugu eta niri eman ziaten egunetikan, azkenean ni saiatu nezena da momentu oro jarrita eukitzen, eta jendeak ikusteko. Eta galdetu ian jendeak azkenean azaldu iot zer da, euskara bultzatzeko programa bat edo proiektu bat dela. Hemen, Añorrako auzoan kasu honetan, eta beste gabe, ez dute euki jende asko galdetu iana, baina gutxi batzuk bai. Ni euskalduna naiz, nire ama hizkuntza euskara da, eta orduan ni saiatzen nire dendan kartelak eta jendeai hasiera batian euskaraz hitz egiten, eta ez bari badu ulertzen, saiatzen naiz gazteleraz hitz egiten, eta bestela azaltzen zer da gauza bakoitza. Añorra esango nuke nik herri euskaldun badala, uste nuna baino gehiago, esan nik ez duen ezautzen auzo hau, eta auzo euskalduna dela esango nuke, jende asko euskeraz hitz egiteu eta eskertzeu hemen daun pertsonak euskeraz tratatzea. Arazorik gabe, hemen normalean ohitura dugu euskera zagurtzeko jendea, orduan euskera ez dakinak euskaraz jarraitzen du eta ez dakinak erdera pasatzen gara eta kitxo. Aurreneko nian jantzin nun, da aztuta etxean utzi nun, orduan jarritakoen erabaki nun hor jartzea eta horrekitzen. Ikusi ziren da euskeraz hitz egin nion, arazoi batzuk zituen hitz egiteko, baina saiatu zen da euskeraz bukatu genuen hitz egin behar genuna. Normalean euskeraz agurtzen dugu eta euskeraz egiten ditugu tratuak normalean. Iñaki naiz, Amazola ikastolako bidelaria eta kanpaina honetan pixka parte hartzeko eragile guzti zabaldu diogu. Orduan, hemen jarritako txapak eta blokak irakasleek hartu dituzte, sukaldeko ardudunak egoi, orduan sukaldariek eta zerbitzari batzuk ere nolabait parte hartzen izango dira, eta gero 5 eta 6 mailako ikasleek lantxot egin nahi dute, azte honetan hartzen dituzten iritziekin eta goraberekin pixka lantxo bat egin nahi dute. Pasatzen da askotan banatzaileak edo ez da izan imprentakoak edo buruoko materiala ustera datozen askotan kanpotara dira, etortziek korrika batian, eta azteia erdera, normalean bit izatea, nintzatea zine. Firmaki eta nun hemen da, ez da ino arazorik. Azkenean ez da elkarrezketa luz izatea nolakoekin da, ez da ino. Gehien bat izatea da, guraso batzuekin, igual narbat hemengo esplikazio materako, ez badek eta euskaraz, pixka bat aldatzen zula, baina argibide motzak emateko ez da bezek gustatzen. Ikasietena izan da batez ere, norbere ahalduntze prozesu batean laguntzeko izan daitekela ikastaro hori, batez ere norberak daukalako bere giltza edo bere autua hizkuntza aukeratzerako garaian norbera delako erabakia, eta horrek eragiten dulako inguruan asko edo eragin dezakelako euskeraz egiteko aukera gehiago izatea. Ondorio nagusena batean hona izan zen, elkarrizketa elebidunak posible dira mantendu, batez ere badagolako jende asko naizta euskeraz hitz egin ulertzen duena, eta orduan naizta aurrean daukazuna ez ausartu euskeraz hitz egitera, zuk euskeraz egiten badiozu posible du elkarrizketa jarraitu. Batzutan agian klabeak sartu erdea, hitz klabeak edo, eta erderaz hitzen bat esan, zaila baldin bada euskeraz edo, baina elkarrizketa sinpleak mantentzeko posible da euskeraz hitz egin eta aurrean dagona naizta erderazin ulertzia. Bestek ere eskertzen digute euskeraz egitea, euskaldun berri bati adibidez gazteleraz egiten badiogu aipatzen zuen, TPko ikastaro eman zuenak, favore gutxi egiten diogula, azken finean esaten ari garena da, zuk ez nahiko ondo egiten euskeraz nirekin egiteko, ez? Nire partetik bintzen nik
zetorren argi ikusten, ez? Euskera zaizeanean eta aurrekoak erderaz zaizunean batzutan etzea ondo sentitzen. Baina bestiak ulertu baldin badu eta gustora baldin badago, zu ere gustora sentitu hartzera. Nire kasuan telefono dei asko egin behar izaten ditu lanean, eta batzutan gazteleraz hartzen baizut telefonoa kosta egiten da, edo kosta egite zaigu, errespetu falta izango delakoan edo euskeraz egitea, baina badaudela alternatibak, ez? Esateko dizu, nik nahiago nuke euskeraz egin, zuk egia zu lasai erderaz, baina ulertzen diazun bitartean ez dago arazorik, ez? Eta batez ere hori, irriparrearena eta ez dugula zertan erasotu behar, eta ez dugula erasotuak sentitu beharrik ere gazteleraz egiten digutena, ez askotan errespetuarena, ez? Berriro ere aipatzen dut. Pentsatzen dugu besteak gazteleraz egiten badigu eta guk euskerari usten badigu errespetu falta bat izaten ari gerala bestearekiko. Eta ez zait iruditzen nola denik, eta nik uste ahalduntzearena batez ere hortik joala, ez? Besteekiko errespetua izateagatik, azkenan gure buruari diogula errespeturik gutxien. Nik esango nuke aste positiboa izan dela, batez ere esperientzia berriak bizi izan ditudalako. Aldaketa handiena lanean sumatu dut, ze nire lankideek euskaraz ulertzen dute, baina ez dute euskaraz hitz egiten. Eta hasieratik proposatu nien proiektu hontan murgildutan nengoela eta astea euskaraz egingo nula, eta ea inporta zitzaien beraiek nahi zuten hizkuntzan erantzutea. Eta naturaltasun osoz, elkarrizketa elebidunak mantendu ditugu aste osoan zehar, eta niretzako oso positiboa. Nik elkarrizketa elebidunak nire bizitzan ez ditut inoiz mantendu, lehenengo aldia izan da, eta esperientzia zaila, ze ohiturak aldatzea zaila izaten da, baina ez ezinezkoa eta oso eraginkorra eta aberasgarria. Negoziazioaren bidea aukeratuet, batez ere konbertsazio eta elkarrizketetan naturaltasuna mantentzeko eta tentsio uneak saihesteko. Nik uste Añorgan mugimendua sumatzen dela, baina hala ere oraindik ere askoz gehiago egin dezakegula eta jende askoz gehiago hartu dezakela parte. Eta, nik uste jendeak ez duela beldurrik izan behar. Esperientzia berria da, tentsioak saihestuz gero eta aholkuak jarraituz gero, egingarria dela esango nuke, eta animo. Gu ere Añorgan euskeraz biziko gera. Gu ere Añorgan euskeraz biziko gera. Gure Añorgan euskeraz biziko gera. Gure Añorgan euskeraz biziko gera. Añorgan euskeraz biziko gera.